Eskerrik asko Isabel, agiri da maite nauzuela. Aurkezpen hori egin duzulakon, eskerrik asko aukera honegaitik eta zorionak ekitaldi hau antolatzeagaitik. Beti izan da garrantzitsua hausnarketa eta beti izan da garrantzitsua erreflexioa eta ekintza bateratu, zientzia eta garapen profesionala bateratu, baina nire ustez gaur egun areago eta garrantzitsuago da. Beraz, zorionak, eskerrak zuen eguneroko lanagaitik eta konpromisoagaitik, eta, bueno, espero dute nik orain zabaldutako hitzak aitzaki bat izatea nire ostean datorren reflexioa eta elkarrizketa posible izateko. Bueno, eskatu doztiena da, goibegirada batean, aurkezteko hemen Euskadin nola gagozen alboraketa eta pobreziaren ikuspuntutik. Ez dakizuek dudari badaukazuen, zuen egunerokotasunean dago pobrezia eta alboraketa ez. Nik baldin badakin godotena da, goibegirada bat, frikia naizelez datu batzuk ipini, grafiko batzuk ipini, eta hausnarketaretxo bat bebai ipini, baina ez dut uste, zuek ez dakizuien ezer hemen azalduko dotenik. Beraz, eskerrik asko eta geroko solasaldirako aitzaki bat moduan hartu ezazue nire orengo hitzaldia. Asinaz. Ze datuen frikia baina teknologiaren frikia esain beste. Ia. Baso egin dut zarto eta orain ez dau pasatzen. Listo. Bueno. Gutxi gora bera, badakizue, pobrezia eta alboraketa ezin dela banandu testuinguru orokorren gandik, ez? Nolako markoak daukaguz eta gaur egun marko nazioartekoak bebai, oso paradigmak bebai, imaginarioak bebai, imaginario kulturalak eta kolektiboak sortzen dabe pobrezia eta alboraketa. Beraz, pintzalada batzuk ikusiko dugu zen nolako kontestuan bizigaren gaur egun. Gero, azalduko dut, Euskadin zen nolako ezaugarriak daukiez, bai pobreziak, baina batez be alboraketak, ikuspuntu multidimensional batetik, eta gero bebai zen nolako hiritarrak garen. Eta zen nolako babesa ematen diogu ongizat estatuari, ze azken finean ongizat estatua da eskubideak eta integrazio esklusio hori babesten edo sustatzen duen marko instituzionala. Eta gero nire alik eta hoberen ondorio batzuk edo proposamen batzuk. Gagoz, kapitalismoa eta aurrerakuntza ekonomikoa eta teknologikoaren inguruan sortu den krisi ekologiko eta sozial batean. Eta hori holan esanik, bebai gagoz momentu baten krisi horreri uko egiten deutzuen movimentu baten aurrean bebai. Ze zutabe dauka krisi bikoitz hau, zutabe berdina. Esaten dugu, naturari gertatzen ari zaiona eta gizarteari gertatzen ari zaiona sustrai bereak daukazala, ez? Paradigma teknokratikoa eta paradigma teknokratiko hori dago hazkunde ekonomikoan eta kontsumoan oinarritatuko eredu horretan, ez? Teknologia kontsumaren eta hazkunde ekonomikaren zerbitzura dago eta huelta. Antropologikoki gizakia eta esango nuke Imanol Zuberok esaten dauelez gizaki gizona eta zuria dagoela historian eta poderearen erdian, eta gure irudia edo gure imaginarioa da gizakiak daukagula ahalmen mugagabea, errealitatea, herriek,
pertsonak eta natura kontrolatzeko eta dominatzeko, ez? Eta gagoz, balore erlatibismo horretan sartun da, ez? Betiko baloreak, hor arrakalatzen doaz, eta paradigma berriak behar duguz oneri buelta emateko, baina paradigma berri horrek ez dira heltzen, badagoz mugimento batzuk, ekofeminismoa izango litzateke gaur egun nire ustez paradigmarik eraldatzailearena, baina orain dino ahultasun ahondian, ez? Nire ustez gizarte lanak bebai daukagu eta daukazue aukera ona dakiguna maiganean jartzeko eta manejatzen dugun zen errealitatearen paradigmak bebai maiganean jartzeko. Ni bakarrik uste dut ez gagozala bakarrik ekintza sozialean, baizik eta hausnarketa sozialean, perspektiba orokorrean bebai. Eta hor gizarte lanak bere lekua berreskuratu edo jorratu behar du, ez? Eta horretan, ni pentsate dut oso interesgarria direla gaur egun hemen egiten ari garen ekintzak adibidez. Beraz, bizi gara mugimendu baten, non planeta erretzen dugu, baina pertsonak bebai erretzen dugu, herrialdeak erretzen dugu, eta mugimendu horrek sortzen dauen hazkunde ekonomiko edo garapen ekonomikoari ez da bueltatzen gizakien eta herrien ongizatera. Beraz, joko horretan sortzen dira alboraketa eta pobrezia perspektiba estruktural baten, perspektiba zabal baten. Gure inguruan eta gure sistema sortu zen ongizate estatuaren eraikitzean, ez? Badakizuie, 1948an, giza eskubidearen aldarrikapen unibertsalean, eta eskubide zibilak eta politikoak eta ekonomikoak eta kulturalaren artean eraikitzen dugu eskubide sozialak. Eta eskubide sozialak horrek, besteak beste, pertsonaren duintasunaren zutabean eraikitzen dira. Ez pertsonaren meritoaren arabera. Giza eskubidearen filosofiak esaten dugu, eta esaten du, eta aldarrikapen unibertsalak esaten dau, pertsona guztia garela berdinak duintasunean, eta berdintasun horretan eraikitzen direla giza eskubideak. Hor, sortzen da ongizate estatua, eta Espainia eta Euskadiren kasuan, heltzen gara berandu. Frankoren diktaduraren ostean, Europan eredu hori ja apurtzen edo apurtzu baino epeldu egiten hasten danean, 1970 hamarkada horretan. Beraz, indar gehitsuagaz zabaltzen dugu osasun sistemak, eskutza sistemak, eta enpleguaren inguruan sortzen dugu inklusio paradigma hori, ez? Eredu kapitalismoan eta kontsumoan, esaten, enplegua izango da gaitasunak eta eskubideak gizarte segurantzaren inguruan berdintasun aukerak kudeatuko dauanak, hazkunde ekonomikoak estatuaren politikaren bitartez bueltatuko dauz etekin ekonomikoak gizarteari, eta horren inguruan hezkuntzak eta osasun sistemak holako herritarrei segurtasun bat ematen dutzie. Bigarren denboraldi batekoak dira gizarte zerbitzuak, Euskadin gutxiengoko errentak, eta nire ustez etxe bizitzaren politika oraindino despegatu bez dago egin. Eredu subsidiarioa daukagu, mediterraneoa, non familiak, merkatuak eta familiak erantzuten dute bebai indarra handiegaz arrisku sozialei, eta gero ongizate estatua eraikitzen da horrez. Eta hori nola eraikitu dugun bebai zerikusi handia dauka gaur egun sortutako alboraketa eta pobreziaren prozesuekin. Zer daukagu?
gaur egun gizartearen sartze prozesu bat, eta non zainketak hor dagoz, eta gero dago errelebo generazionala bebai, daukagu egoera, nazioarteko egoeraren arabera eta desberdinkeria eta gatazkaren arabera sortutako mugimendu migratorioak eta Euskadin migrazioak itzel egin dau gorantza 21. mendetik ona, eta gorantza jarraituko dau egoera, nazioarteko egoera buelta bat ematen ez badauen, eta gurera etorri jaku aniztasun kulturala. Eta gure sistema ez dago prestatuta aniztasun kultural horrek zer gura dagoen esanari erantzun bat emoteko giza eskubidearen ikuspuntutik, gero ikusiko dugu datu batzuk. Egia da, azken bolada honetan, desenplegua gutxitu eginda dela, baina enpleguaren prekarizazioaren gainean, ez? Enplegu gehiago dago, hori badakizue, baina prekarioagoa da, eta talde eta kolektibo batzuentzako ariketa prekarioagoa. Eta gero gagoz, 2008tik ona, krisi bat eta beste baten atzean, beraz, estabilizazio hori lortu genduela Euskadin, 1975 demokraziaren eraikitze prozesua eta zerbitzu publikoak eraikitze prozesu horretan, bere gorakadak egon dira, bere krisiak egon dira, baina bata bestearen atzean inoiz ez dira izan hain gertuak denporan eta hain konplexuak impactua bai daukalako zerikusia beste herrialde batzuetan eta globalizazioan zer gertatzen danagaitik. Eta daukagu gizarte bat non ametsa egiteko indar hori galdu egin dugu gizarte moduan. Kohesioa arrakalatuta dago eta proiektu kolektibo bat, bai herri mailan, bai komunitate mailan, bai gizaki mugimendu mailan, apurtuta dago, behintzat eten eginda dago, ez? Eta ongizate estatu eredu ahul horrek, motor hori, nik izaten batzutan erderaz, que tenemos el motor gripado, no? Motor hori eraiki gendun, eta hor daukagu funtzionamentuan, ez? Baina datozen gauzak eta arriskuak berriak dira, eta batzutan norabidea galduta daukagu, eta ez dakigu ze paradigmetan, eta nola eraiki eraldaketa, gizarte eraldaketa, behar dugun gizarte eraldaketa hori. Badakigu, baina baten batek dudarik badauka, hazkunde ekonomikoak, paradigma hori, egin dugu arraultza guztiak olako boltsa baten ipin eta esan dugu, badako plan bat daukagu, hazkunde ekonomikoa egingo dugu, enplegu osoa sortuko dugu, eta sortzen dan aberastasuna zabalduko dugu gizartean, eta holan, hezkuntza eta osasunagaz, ongizatea lortuko dugu eta berdintasun eta desberdintasunak ekiditu. Bueno, hori horrek ez da funtzionaten gauza bitarako. Ja bakarrik ez da hazkunde ekonomikoak atzetik aberastasunaren banaketa hori zorrotza ez delakon, baizik eta hazkunde ekonomikoak berak sortzen dituelakon pobrezia eta alboraketa egoerak. Beraz, nire ustez, berriro definitu behar dugu ze garapen ekonomiko eta sozial daukagun. Nola ikusiko dugu Euskadiko alboraketa eta pobrezia? Bueno, lehenengo pobrezia da gauza bat, alboraketaren barruan dagoena, baina alboraketak ardatz gehiago daukagu. Nik hemen ekarriko dutena da Foesa Fundazioak egiten dagoen ikerketa, alboraketa eta pobrezia azaltzeko. Ekarriko dotaz bebai EPDS-ko azken datuak, esan dauz helburuak oraindino kaleratu bari daukagu zala 24an egindako inkesta, baina 2022ko datuak, eta gero gauza batzuk aztertzeko
bai ekarriko dut, Deusto Barometro Sozial, Deustuko Unibertsitatea Maria Silvestreren taldeak egiten dauen datu batzuk. Hor, korapilo bat egingo dut, eta saiatuko naz, argazki bat ipintzen. Foesak aztertzen dau, alboraketa, 37 adierazlekin. Eta 37 adierazle horrek dagoz antolatuta 3 ardatzen bitartez, eta gero hainbat dimentsio bitartez. Hor ikusten dozuie 3 ardatz garrantzitsua, ardatz ekonomikoa, ardatz politikoa eta ardatz erlazionala. Eta gero horrek zabaltzen dire dimentsio batzuaren hausnarketan, enplegua, kontsumoa, hor pobrezia egongo litzateke, gero daukaguz eskubide politikoak, hau da, zenolako gaitasuna daukie populazioak hauteskundetan parte hartzeko, bai bozkatzeko edo bai norbera aurkezteko hautagai moduan. Eta gero, zenolako sarbidea daukaguz eskubide sozial orokorretan, edo betikoetan, osasuna, etxebizitza eta hezkuntza. Eta gero, 3 adierazle dagoz, aztertzen dituenak sare erlazionalak. Bai, kalitatea eta kantitatearen ikuspuntutik. Adierazle guzti horrek eginda, sortzen da 100 pikuko inkesta bat eta etxean egiten den inkesta bata, enkuesta a domicilio. Hemen ez dakar, bai nik ekartzen dut, kalean bizi diren pertsonen egoera. Hori ez dago inkesta honetan sartun da. Zer gertatzen ari da Euskadin? Espainian gertatzen ari dana, eta hau da, prekarizazioa zabaltzen ari dela gure eredu sozialean. Alboraketa egoerak gutxitu egin dira, 2018tik ona, gero eta alboraketa gutxiago daukagu Euskadin, eta alboraketa izendatzen dudanean da ardatzorren, adierazleen, korapiloa sufritzen dituzten kolektiboak. Ez bakarrik arazo bat konkretuki, baizik eta arazo bat baino gehiago gurutzatute daudenean, modu harinan edo larrian. Eta integrazioari buruz ari naizenean, da edo adierazlen zelango adierazletan ez dagoenik datu garrantzitsuak, ez daukie ikututa ezelako adierazleak, edo alboraketa egoera sortzen dauen adierazle batzuk ikututa dagoz, baina ezin dugu esan alboraketa sufritzen ari dabela pertsona horrek, baina bai integrazio prekario bat. Eta esparru hori da zabaldu dana. Ikusten dozu jenez, zergaiti zabaldu da hau, hemen behan alboraketaren esparruan gerota pertsona gitxea dagozelako 2018tik ona, eta honek onantz egin dabe, baina batez be, hau azaltzen da, integrazio osoa gutxitu egin dalakon. Orduen, ez da prekarizazio bat alboraketa prozesuak oberantza doazelakon, da prekarizazio bat horrez gain integrazio plena gutxitzen ari dalako. Eta hor esparru, ahultasuneko esparru horretan, alkartzen dira, pobrezia egoeran eta alboraketa egoeran dauden pertsonak eta ongizate egoera bateti datozen pertsonak. Eta horrazten da kompetentzia, horrazten da desafekzioa, horrazten da esaten ni zer nago egiten hemen eta estatuak edo eredu, gizarte eredua honek ze
Zer erantzun emondozte niretzat eta nire seme-alabantzat, eta zergaiti dago hemen horren beste pertsonak igual ez dabena merezi hemen egoteko. Prekarizazioak dakar, batez be, danean ondo dagozanak txarrerantza egiten da benean, zutabe demokratiko horren zalantza sortzen da benean. Eta gaur egun hori Holanda eta ganera ideologia batzuk hori areagotu egiten ari dabe. Dimentsioak banan-banan ikusita, Euskadin arazoa gehien zabalduta dagoena da partaidetza politikoa, eta hori gehien zabalduta dago immigrazioari lotuta. Egoera irregularian, baina baita egoera irregularian dauden etorkinek ez daukie orokorrean bozkatzeko eskubideak, beraz, bere hiritartasuna ez dago bakarrik apurtuta alderdi ekonomiko batetik edo alderdi sozial batetik, baizik eta alderdi politiko batetik bebai. Eta hori ez da gertatzen gure gizartean emakumea bozkatzeko eskubidea lortu genetuindik ona. Elkar bizitzea herritarrekin bozkatzeko eskubidea ez duten herritarrekin. Horren atzetik egongo litzateke etxebizitzagaz lotutako arazoak eta gero enpleguari lotutako arazoak, naiz eta enpleguak hoberantza egin. Alboraketa egoeran dauden taldeetan, obarantz egiten dabe adierazle gehienak bi izan ezik, partaidetza politikoa eta isolamendu soziala. Sare sozialak eta erlazio binkulo pertsonalak gero eta ahulagoak dira orokorrean, baina baita be alboraketa egoeran duten dagozen parkatu kolektiboetan. Eta Espainiako egoera txarragoa da. Hau da, Euskadiko pobrezia eta alboraketa egoera nahiko beagoa da, inguruan baino, baina gu ez gara hain desberdinak prekarizazio prozesu horretan. Prozesua bardina da, Euskadin eta Espainian. Euskadiko kasuan, baliteke, ongizate estatuko eraikitze hori lehenengoko urteetan sendoagoa izatea eta ondino, motor gripado, motor horrek, ondino erantzuteko gaitasun batzuk eukitea, baina prozesua berdina da. Eta ganera ezin gara kontsola esaten, Espainian barruan Euskadi dela hoberena, ikusi behar dugu gure barnean ari diren arazoak. Zertzuti ez, adierazle guztia banan-banan hartun da, esan dut, bozkatzeko eskubedirik ez eukitea populazioaren 13% heltzen da, eta hor etorkinak dagoz. Bai, etorkina izan edo ez, zelan da, gaitasuna ez parte hartzea ez duten kolektiboak, erabakiak hartzeko prozesuatan parte ez dutenak hartzen, 11%, gero daukagu, gastu haundiegiak etxe bizitzaren inguruan sortzen diren gastuetan, 11%, pilatzailea, pilaketa, hazinamentua etxe bizitzan, hor, etxe bizitzaren inguruan badaukaguz adierazleak neko zabalduak, eta gero osasun arloan botikak erosi, botikak, tratamentuak, protesiak, erosteko gaitasuna galdu dutenak batez be dirosarrerak direla eta gero daukagu muturreko pobrezian dauden pertsonak, eta muturreko pobrezia gutxitu eginda, baina orain dinoko 5% daukagu Euskadin, datu hau EPDS-koa da. Eta etxe bizitzak non sustendu printzipala dakarren pertsona dagoena lan egoera kaskarrean. Beste ikuspuntu bat dago zabalduta gizartean, eta nire ustez kalte asko egiten dagoana gizarteratze prozesuetan, eta da, alboraketa eta pobreziaren inguruan, pobreziaren egoeran dauden pertsonaren imaginarioa
integratuta dagoen pertsonaren ikuspuntutik, ez? Zabalduta dago pertsonak aukerak dituztela eta nola bai pertsonaren esfortzuaren gainean sortzen dela integrazioa, ez? Eta beraz, pobrezia egoeran daudenak edo alboraketa egoeran daudenak, ez dautela egiten esfortzu nahikorik integrazio hori lortzeko edo epelduta daudelako, edo prestazioetan harrapatuta daudelako. Eta horregaitik, Foesako ikerketan sartu ziren galdera batzuk ikusteko pobrezia eta alboraketa egoeran dauden pertsonak zozer aktibatuta dagoen edo ez. Eta Euskadin, eta orokorrean bebai, baina Euskadin aktibatuta dago. Gauzak egiten dute. Edo gizarte zerbitzuketako prozesuetan egon, edo lan prekarietan ibili, edo formakuntzan ibili, gauzak egiten dute. Baina egiten duten gauza horrek ez dira nahikoak edo egokiak, edo ez dagoz adostuta gizarteak eskatzen dagoan prozesuak lortzeko. Beraz, galdera da, nork egiten dau porrot, pertsonak edo sistemak. Hor, irudi bat dago, non pertsonak dago inklusio prozesuetan, bueltaka, baina gero irtenbide guztiak gauza batetik ez badan, beste batetik debekatuta dago. Eta ate horrek, eta oztopo horrek, azkenean gizartea berak eraikitzen dagoz. Azalduko dotaz, zenba denpora dakot? Azalduko dodaz 3 aspektu. Enplegua, pobrezia, etxebizitza, osasuna eta sare erlazionalak. Banan-banaka, baina beti eduki behar dugu kontutan, pertsona eta kolektibo batzuetan adierazle guzti hauek batera jausten direla. Nik sistematizatzeko banan-banan ikusiko dut, baina garrantzitsua da bebai alboraketa sortzen dela intersekzio horretan. Enpleguak hoberantz egin dago Euskadin azkenengoko denporaldian, paroa gutxitu eginda, eta ganera horren arrazoia da etorkin asko sartu direlako lan merkatura. Hor ikusten dozu desenpleguaren jeitsiera azaltzen dela 80% etorkinez sartu direla lortu dutelako sartzen lan merkatura. Lan merkatua gero ze nolako kalitatezkoa da beste galdera bat, baina zirkuluetan sartu dira. Eta ganera soldata gehitu eginda. Salario minimo interprofesional gutxiengoko soldata hori gehitu da. Baina prekarizazioa ez delez desagertzen, lan ez egonkorra, ganera lan ez egonkor larria ez delez desagertzen, dagoelez ondino enplegu izkutua eta guk argitu ahal izan dugu bakarrik 1%, baina horren azpian ziur gehiago egongo dela, eta lanaldi partzialak norberaren erabakiak ez direnak bebai hor mantetzen ari dira. Beraz, enpleguanen arazoak naiz eta gehiago egon kalitatearen ikuspuntutik orain dinoko Euskadin arazo larriak ditugu. Eta gero gertatu da beste gauza bat, eta da salarioak gehitu egin dira 17 2018tik ona, baina bizitzaren kostuare gehiago igon da, beraz, inpaktua anulatu egin dau. Igoera horren inpaktua bizikalitatean anulatuta gelditu da. Kontutan euki etxe bizitzaren gastuak eta kontutan euki bizitzaren kostuaren igokara, egoera da 0,6 igo balitz bakarrik soldatak. Beraz, politikak sartzen dira, erabakiak sartzen dira, prestazioak eta zerbitzuak sartzen dira, baina gizarteko dinamikak ondino fuerteagoak dira erantzunak baino. Hau esan dut? Atzerantzan noa parkatu. Eta gaur egun enpleguak baino gehiago azaltzen dago alboraketa arriskua eta prekaritate egoera etxe bizitzaren krisiak.
17% da afektatuta dago etxebizitzaren inguruko arazoekin, hau da, Euskadiko 6 pertsonetik batek etxebizitzaren inguruan arazo larriak dituzte, prezioak direla eta, bai erosketan eta bai alokairuetan, eta ganera badakigu pobrezia egoeran dauden pertsonak alokairuetara joten dutela. Eta, prezio guztia horrek haunditu egin dira itzel denboraldi horretan. Eta gero dago beste datu bat interesgarria dela. Eta da, guk pobrezia neurtzen dugunean, diru-sarreren ikuspuntutik neurtzen dugu. Ez dugu eukiten kontutan gastuek. Orduen, kontutan eukiko bagenu etxebizitzara bideratzen duten sarrera ekonomikoak familiei, ordainketa hori egin eta ostean, poblazioaren 13%, hau da, 122.000 etxebizitza baino gehiago, pobrezia larrian gelditzen dira. Eta horrek ez dira ateratzen pobreziaren estadistiketan, ze diru-sarreren ikuspuntutik baliteke pobrezian ez egotea. Beraz, gaur egun, inklusioa eta esklusioa egoera bizi balditzen egoeraren ikuspuntutik, etxebizitzaren egoerak azaltzen dau nahiko asko. Beraz, gure ustez, naiz eta lege bat egon eta naiz eta lege horrek jaso eskubide subjektiboa daukagula Euskadin etxebizitzaren inguruan, holako eskubide faltsu bat moduan agertzen da, ez? Derecho fake izendatu dugu. Eta honez gai, ekarri behar dugu, lehen esan dut zutie, foesaren ikerketa etxerik etxe joaten dela, egiten dela, eta kalean dagozen pertsonen egoera ez dagoela ateratzen irudi horretan. Baina guk badaukaguz datuak, eta zuek badakizue, nolan Euskadin egiten den kalean bizi dira, kalean eta kalean dagozen inguruko dispositiboetan dauden pertsonen errekuentoa, 30 herrialdetan, eta horren metodologia bebai asko betu da. Orduen, handitze hori izango da pertsonak gehitu direlako, baina bebai argazki ateratzeko metodologia bebai hobetzen ari delakon. Baina arazo, garrantzitsua daukagu Euskadin muturreko alboraketagaz, ez? Kalean bizi diren pertsonekaz. Ganera, gehienak 1.556 kale gorrian dagoz. Gero dagoz beste 558 dispositiboetan, ez? Baina, muturreko alboraketari oraindinoko erantzun bat emoteko ez gara kapaz. Batez be, ez da lakon gizarte zerbitzuaren arazo bat bakarrik. Pertsona horrei ez dutzi bakarrik pasatzen kalean dagozala eta bakarri daudelan. Dagoz osasunagaz, formakuntzaragaz, gaitasun pertsonalakaz, sare erlazionalakaz, dimentsio askogaz zerikusia daukien egoerak dagoz hor. Osasun arlotik bakarrik ekarriko dutzutie analizi kualitatibo bat egin duguna edizionetan, foesa edizionetan, ikusteko sakonago ze arazo dagoen alboraketa eta osasun mentalaren ikuspuntutik. Datuak orokorrean ikusten dugunean, 10%tik bera dago osasun arloan alboraketa bat sufritzen dituzten pertsona, baina hitz egin gendun alboraketa edo osasun mentalaren inguruan interbentzio egiten duten pertsonek eta erakundeetan eta euren relatoaren arabera ondorio honek ateratzen dugu. Prekarizazioak inpaktua daukala ongizate mentalean edo osasun mentalean, bebai sare komunitarioaren ahultasun horrek eta bakardadeak eta kolektibo batzuk sufritzen dituzten estigma horrek bebai eragina dutela ongizate mentalean edo osasun mentalean, dagozela kolektibo batzuk kezkatzen gaituenak, gazteak, emakumeak, etorkinak,
eta erantzun instituzionala, Osakidetzarena, erantzun publikoa, ez dagoela batera egoeragaz, ez? Sistema oso konpertimentalizatuta daukagu, non alboraketa transversala da, baina erantzunak eta zerbitzuak sektorialak dira, badakizuie oztopo gogorrak dagozala osasun mentalaren atentzio espezializatua lortzeko, batez be kolektibo batzuetan. Osasun mentala oraindinoko, naiz eta neko kaleratu oraindinoko bakardadean eta isilpean sufritzen den arazo bat da, eta badoa gatazka sozial moduan bere lekua hartzen, baina oraindinoko asko gelditzen jako. Medikazioan edo botiketan oinarritutako erantzunak indar asko dako eta beste aukera batzuk kombinatudak izan behar direnak baulago dagoz, eta profesionalak esan duzkuena da erantzuta guztiz be gutxia dela dagoen arazorako, batez be alboraketa eta ahultasun egoeran dagozen kolektibo batzuentzat. Eta horrek egiten dagoena da alboraketaren zikloa areagotu. Pobreziaren ikuspuntutik, diru-sarreraren ikuspuntutik, eta OEPDS da 2022 urterarte, ikusi behar dugu, egiten badauen solasaldiren bat edo zer EPDS barriagaz, helburuak esan dauen moduan, baina pobrezia gutxitu egin da Euskadin, igual enpleguaren zabalkuntza horrek eta RGIk eukidauen aldakuntza horrek baliteke sostengua egitea diru-sarreren ikuspuntutik bakarrik, kontutan hartun da, eta diru-sarreren ikuspuntutik desberdintasuna bebai gutxitu eginda, hurbildu egin dira gehien eta gutxien artean dagoen desberdintasun hori, eta, baliteke daukagula diru-sarreren banaketa hobeagoa. Baina hemen gertatzen dana da, enpleguagaz hitz egiten ari izan naizen moduan gertatzen dana, ez? Eta da, azkenean diru-sarrerek pobrezia ekiditu egin dau, baina pobrezia egoeran dauden pertsonak orain gastu altuagoei eman behar dutzie aurre, beraz, bizikalitateko arazo batzuk, etxean temperatura egokia eukitea, edo ezustekoei aurre egiteko gaitasun ekonomikoak eukitea, etxe bizitza duin bat eta egonkor bat mantentzeko gaitasun eukitea, horrek ikututa mantentzen dira. Barkatu. Hau da, lehen azaldu dutzutiena. Hau da, neure frikilandia bat, baina, ja saiatzen manahien azaltzen. Beitu, hemen daukazu populazioa Euskadikoa euneko pobreenak eta hemen euneko aberatzenak. Ikusten duzu 2008ko krisiatik ona, 2020ra hemen, EPDSN datuak dira. Gutxien daukienak, gerota gutxiago eukiten ari direla, eta behan bebai, egonda, hemen askunde bat, COVID-en aberatzenak diroa erabizi zuten. Baina, hemen bekoak bebai, zer galtzen ari dira, baina aberatzenak euren gaitasun ekonomikotik 1,5 galdu dabe eta pobrenak 15,4. 2008ko krisiartik ona. Ikusten badugun, azken 2 urteak, gutxien dutenak galdu dabe baina gehiago dutenak baino gutxiago. Nik ez daukat hemen hipotesiak eta ez dakit urtebiko aldaketa bat estruktura oneri bueltatzeko nekoa den, nire ustez ez da nekoa, ikusi behar dugu honen atzetik zer datorren, ez? Baina bai hemen dago olako mugimendu arrunta ez dena, ez? Bueltatxo bat emonda gutxien daukien artean eta gehien daukien artean. Dana galtzen dabe, baina historian zehar, 2008ko zehar, galtze hori handiagoa esan da
aberatzen taldean. Bebai kontutan hartu aberatzen taldeak COVID-en krisisen herrian gorakada itzela egin zutela, eta honek ez. Hemen dago esplikazio hori. Eta honek egiten dau, ematza hori, diru-sarreren desberdintasuna gutxitu egin dela Euskadin. Datu horrek, hori, punto friki, baina niretzako garrantzitsua. Sare erlazionala, komunitatea dela eta sare erlazionala maiganean jarri dira eta gero eta esparru garrantzitsuaren itxura daukaz. Egia zan, guk txostenan sarreran dago, baina dato kuantitatiboei olako prozesua edo dinamika bat bebai sartzeko egin gendu metodologia kualitatibo bat, eta saiatu ginen identifikatzen integrazio prozesuetan edo alboraketa prozesuetan ze hito edo ze gertakizun dira garrantzitsuak prozesu bat aurrerantz egiteko edo atzeran egiteko. Hemen egin genduen Isabelek bebai egin zuen Gasteizen, Araban, nik Bizkaian eta estatu mailan beste Karitase batzuetan bebai azaldu egin genduen hori tailerratan, hemen sala honetan basauzie tailerran parte hartzu zenduen profesionalak, eta hor, hobeto azaltzen da txostenan, baina baina baritzen da erlazioaren munduan sortutako gertakizunak, tratu txarrak, erlazioaren apurketak, hilketak edo galtzeak, migrazioaren doluak, eragina handia daukiela alboraketa prozesuetan. Areagotu egiten direla alboraketa prozesuak. Eta eskubideak lortzea indarra asko dauka integrazio prozesuetan, baina sare erlazionalak mantendu indar asko dauka bebai resilientzietan, prozesu resilientietan. Naiz eta eskubideak ez lortu, erlazioak dituzten pertsonak modu egokiago baten gurutzaten dute inklusio prozesu horrek. Beraz, erlazioak agertzen dira, isilpean, orain arte isilpean egon diren faktore bat moduan, baina gerota indar gehiago aurkitzen duten faktore moduan dagoz. Zer dakar, zer emaitza daukaguz? Alboraketa egoeran dauen isolamentua gehitu egiten dela, eta bebai gatazka soziala garrantzitsua dela alboraketa eremu horretan. Eta gero, hau nabarmena da bebai, gizartean orokorrean, elkar laguntza edo elkar solidaritza aholdu egin da, nahiko aholdu ganera. Elkar laguntza 180tik 150 pasatu da 2024. Beraz, gure gizartea gero eta individualismoagaz, gero eta individualista, Jesus, gero eta individualista gehiago gara gure ereduetan. Eta ganera diskriminazioa gehitu eginda batezbe alboraketaren eremuan eta batezbe jatorria edo identitate kulturala dala eta hor migrazioara begirada bueltatzea eramaten gaitu. Beraz, holako sostengu edo babes komunitarioa gero eta ahulagoa da eta horregaitzik esaten dugu garrantzitsua dela. Baina nik hemen gauza bat nahi dut esan. Eremu komunitarioa eta sare erlazionalak oso garrantzitsuak dira, baina eskubideak bebai. Ezin duguna da, eskubidearen falta hori hornitu komunitateagaz eta sare erlazionalakaz. Ze pertsona bakarri dagoz, baina pertsona bebai pobrezia egoeran dagoz, bere eskubideak urratuta daukie, eta komunitateak ezin du hornitu osasun arloan dagozen akatzak, erregian dagozen akotsak, edo etxebizitzaren dagozen akatzak. Orduen,
da como aviso a navegantes, komunitatea edo zainketan dagozen akatzak. Beraz, komunitatea garrantzitsua da, sare erlazionalak olako zutabe bat jartzen dabe, eta inklusiorako eta parte hartzeko eta bizitzak zentzua eukiteko oso garrantzitsuak dira, baina ezin dugu ikuspuntutik galdu eskubideak eta prestazioak eta sare publikoak oinarrizkoa direna. Eta gauza bi desberdinak dira, ezin dugu bata besteagaz hornitu. Nik hor izten dut, ze batzutan olako el pueblo salva el pueblo eta la comunidad, batzutan eramaten gaitu esparru publikoaren atzerakuntza batera eta gauza biak behar dugu alda batera jorratzea. Honek datuak dira, nortzuk dira gehien nabaritzen dutela alboraketa eta pobrezia egoera horrek. Azkenean, eredua da les produktiboa, eremu reproduktiboan dauden populazioa. Emakumeak eta umeak dituzten familiak, batez be emakume bakarrak zainketa, umeen zainketa euren eskuz eramenten dutenak, eta hemen desberdintasun, generoaren desberdintasuna zainketan eta enpleguan, eta soldatetan, eta formakuntzan hor nabaritzen da, adierazle bat moduan, eta gero Euskadin daukagu, eta niretzako datorik harrigarriena da, eta niri buelta bat pentsatzen dut eman behar jakola, Euskadin, umeen 20% alboraketa egoeran daudela. Eta hain eremu aurreratua izan da Euskadi, hain garapen ekonomikoa ona izan da, enpleguan hazkundea eukinda, pobrezia beherantza eginda, kezkagarria da alboraketaren ikuspuntutik orain dino haurtzaroak eta nerabeak alboraketa sufritzea. Eta horrek esan nahi dau familiari bideratutako eta aurrei bideratutako politikak hor errebisatu egin behar dugu zala. Gazteak dira beste aurpegi bat, eta ez bakarri gazteak orokorrean, baizik eta guk badakigu gizarte zerbitzuetan ari garenok, egoeratan dagoz, eta alboraketa sufritzen dituzten gazteak, eta euren oztopoak, emantzibazio prozesuak egoteko, eta zenolako motxila dakarren, eta zenolako zaila den prozesu horrek modu egokian bide laguntzeko. Eta gero daukagu etorkinak. Etorkineko ia erdiak, 40% alboraketa egoeran dago. Eta hemen berriro ongizate estatuaren eraikitzeak prozesu horretan 75 hamarkadan flujo migratorioaren variablea ez zuten buruan euki, beraz ez gagoz orain inoko prestatuta ez dakit gogoa daukagun edo ez oneri erantzun bat emateko. Giza eskubidearen ikuspuntutik. Beraz, alde batetik, alboraketa ez da ulertzen klase sozialaren paradigmatik, hau da, behan dagozanak, baina prestazioak eta zerbitzuak eta bide laguntza eta euren esfuerzuak apurka gorantza egingo dabenak, baizik eta kanpoan dagozanak eta barruan gagozanak. Eta nortzuk daukaguz eskubideak onartuta errekurtzuak eskura eta onarpen soziala eta nortzuk ez dute. Baumanek 2000 urtean hori azaldu zen, ez? La clase marginada corresponde a una sociedad que ha dejado de ser integral y que renunció a incluir a quienes viven en los márgenes, ez? Ahora es más pequeña, gogoratu integrazio oso hori gerota txikiagoa, ahora es más pequeña que todas sus partes, baina garrantzitsuena, hay un rasgo que todas comparten. Las demás no encuentran una razón para que existan. Barruan gaudenok, batzutan soberan daukaguz kanpoan dagozen kolektiboak. Beraz, integrazio esfuertzua egin, esfuerzo kolektibo moduan, batzutan ez dauka populazioaren errespaldorik. Baina orokorrean, esan behar dugu Euskadin, bat emoten dutzagula ongizate estatuari. Guke galdetzen dugunien, arazoak dagoz, baina ongizate estatua esen motor gripau, eredu hori, badauka merezi dau, bai, orokorrean, eta hau Espainian baino babes gehiago emoten dutzagu ongizate estatuari esaten dugu.
Ba, 180 ia 182 gagoz ados diru gehiago inbertitzeko gizarte zerbitzuetan. Gizarte zerbitzuetan hemen ulertu gizarte politiketan, ez bakarrik gizarte zerbitzuko sisteman, gizarte politikan. Eta ganera, 87ak ganera pres gagoz zerga gehiago ordaintzeko inbertsio hori bultzatzeko. Bueno, hor baliteke eredu Europarra ondino barruan dakoagula. Baina, hemen daukaguz gauza batzu. Lelau, unibertsaltasunaren ikuspuntutik, pentsaten dugu, bai, egingo dugu inbertsio hori, baina beste bide batetik arazo horrek konpondu ezin dauzen entzako, para quien lo necesite, ez? Beraz, unibertsaltasuna, hau da, prestazio unibertsalak, eskubide unibertsalak modu orokorrean zabaltzeko, gehien bat ados gagoz enplegugaz eta osasun mentalaren atentzioagaz. Beste guztiak, ez dago errefrendo osoa gizarte politika unibertsalantzako. Neko handitzoa da, baina ez gagoz unibertsaltasunaren paradigmaren horretan. Ondino, ongizate estatu subsidiarioaren indarra badaukagu gure buruan. Eta nortzu gara eskubidea daukagu zanak ongizate estatu horretan? Bertokoak. Edo, lanean eta egoera regularean dauden etorkinak. Baina ez beste etorkin batzuk. Orain dinoko gure hiritartasuna eraikitzen da identitate kulturalen oinarrian eta ez duintasunaren edo eskubidearen logika horretan. Ikusten duzu hor, ia erdiak pentsatzen dabe etorkinak eskubideak lortu behar dutela urtebete baino gehiago lanean eta zergak ordaintzen pasatzen da benean. Eta kontutan neuki, bestaldeatan ganera etorkinek ez daukiela gaitasun politikorik ongizate estatu horretan eta politikan parte hartzeko, bozkatzeko. Eta ze politika, hau deustu barometratik hartuta dago, ze politikak zabalduko duguz etorkinei, ze eskubide? Bueno, orokorra, atentzio eskubide, osasun eskubidea eta hezkuntza eskubidea, erdia baino gehiago ados gagoz etorkin guztiei zabaltzea. Naiz eta egoera irregularean egon. Gero badago, nok esaten dauen, ezelako inori, ezelako etorkinek, eta hemen adostasun gehiago dago hemen aspektu religiosotan. Identitate kulturalaren neurketari oztopo gehiago kulturala edo religiosei oztopo gehiago ipintzen dutzagu beste eskubide sozial batzuei baino. Baina, hemen ikusten duguna da gehiengoak ados dagoela, adibidez familiak hartzea, etxe bizitza bebai, eta bozkatzea bebai, egoera erregularizatuta dauden etorkinekin. Arazoa da, erregularizazioa ez dela Euskadiko eskumenen barruan egon, estatala dela eta badakigula erregulazio prozesuak oso konplexuak direla. Bat daukagu maiganean jarrita eta bebai tentsio askoagaz eta orain inoko ez dakigu ondo nola gertuko dan. Beraz, esatea egoera regularrean daudenantzako esatea eskubideak eta gero egoera regularrera heltzeko oztopoa jartzea, atea beste leku baten jartzea da, baina azkenean ate bat jartzea da eskubideei, ez? Eta politikak, ze politikak dira gure Euskadin daukien babes gehiena. Ikusten duzu, hemen hirugarren puntuan unibertsitatea dago. 6 puntu lortzen duzu herrialdearen babesanen ikuspuntutik. Hezkuntza dago honeko, notablea ez dago, danak dire nahikoa eta
Eta baina, bueno, notak hor gelditzen dira. Goiko partean, hezkuntza daukagu, puntuazio ia 6 bategaz, gero osakidetza 5,4 gaz, gizarte zerbitzua, baina hemen, claro, galderatzen dau, gizarte zerbitzua pertsona autonomia, dependentzia goeran dauden pertsonentzako. Ez dakit, hor atzean erantzuten dugunean kontutan daukagu zala, gizarte zerbitzuak alborak eta sufritzen dituzten pertsonentzako dago zala, eta bebai, babesgabezia goeratarako bebai. Baina, bueno, hor daukagu, eta gero gizon eta emakumeen arteko desberdintasuna ekiditzeko politika. Eta begiratu hemen aztzean, ze puntuazio dauka etxe bizitza, justizia eta enplegu eta gutxiengoko errentak eta inklusioa hemen dago sartun da, ez? Azkeanean, zutabe diren politika biak, etxe bizitza eta enplegua ez daukie olako errespaldo asko gizartearen, Euskadiko gizartearen eskutik. Eta politikariak, begira, hemen Espainia dau, bai erantzun Euskadikoa da, etxe bizitza da lehenengoko arazoa, baina, gero langabezia eta baina gobernua eta alderdi politikoak dira, ia etxe bizitzaren modua lehenengoko arazoa ehuneko 14entzako. Eta behian, politika orokorrean eta berago politikoaren portaerak. Honek hirurak bateratu egiten bar dugun, daukagula da mesfidantza handia edo distantzia handia politika eta alderdi politikoek eta gobernuarekiko. Beraz, ongizate estatua kudetzen dauen instituzioak eta agenteak hiritarren errespaldoa galtzen ari dira. Euskadin bai. Ez daukaguna da alderdi politiko bat hori etekin horrek hartzen ari da baina Euskadin kaldo hau bai daukagu. Beste galdera bat da, zure ustez poderean dagoenei euren interesari bakarrik asolatzen die eta gehiengoa pentsatzen dabe baietz. Hau Maria Silvestrek ataratoko datuak dira Foesako ikerketaren Euskadirako. Ez da Espainia. Ze batzutan komunikabideetan eta esaten da Espainiako krispazioa dela, baina Euskadin bebai hori isilean, baina hori nabaritzen ari gara. Eta ez dugu usten, gehiengo bat, politikariek kontutan hartzen dutela pertsonek pentsatzen duguna, edo gu bezalako pertsonek pentsatzen duguna. Azkenean, herritarren interesak bosta sola jakela politikariek orokorrean. Beraz, eta ondorioak. Ikusi dugu, etxe bizitza dela arazorik garrantzitsuen aritariko bat, bai arazo moduan, bai inpaktuaren moduan, ze ez da bakarrik etxe bizitza eskubidean, baizik eta diru-sarreretan bebai eragina handia daukagulakon, eta etxe bizitza politikaren ikuspuntutik bebai, ze da puntuazio gitzien daukan politika. Daukagula gazteak eta errelebo generazional horretan badaukagula erronka bat, politika ongizate estatuari bai emoten dotzagula imaginario horretan babesan, baina gero sartzen gari zenien barruan etorkinen eskubidei, politikaren eskubidei, ongizate estatuaren gobernantza agentei ez dutzagula ematen behar den konfiantza galdu da bela, eta familiek karga handia sufritzen ari dilela zainketan eta enplegu prekarioetan eta etxe bizitzaren gastuei aurre egiteko. Eta etorkinek jarri duzkuela maiganean multikulturaltasuna eta kohesioa eta aukera berdinak nola kudeatu anistasun kulturalaren erdian. Zer egin, esan dut, politikak indartu behar duguz, politika handia, ikuspuntu handietik berreskuratu behar dugu, balore demokratikoa berreskuratu behar dugu, eta ni pentsatzen dut hemen gizarte lanak
eta gure profesioak zeregin asko eta erronka asko eta ekarpen asko egin dezakela. Ez da bakarrik aberastasuna zabaldu, baizik eta nola sortzen den aberastasun hori eta nola kudeatzen doguz eskubideak duintasunaren zutabearen eraikitzen, politikak indartu eta familiari bideratutako eskubideak eta emigrazioaren gestioari bideratutako politikak eta eskubideak garatu egin behar doguz. Azkenean, ez badugu nabaritzen gure ereduan ondo bizi garela, eredua, eta azkenean eredu demokratikoa da, zalantzan jarriko dugu. Eta gurutzeta horretan gaude. Ez da bakarrik nola jarraitu ongizate estatua, baizik eta nola indartu. Eta hori aspektu instituzionalatik eta bebai, eta guk badaukagu gizarte lanean bebai, ekarpen interesgarriak egin behar nola eraiki hiritartasuna. Hiritartasun kohesionatuta, komunitatea eta kohesio soziala nola eraiku eta nipetxaten gizarte lanak badaukala zela paradigma interesgarriak ekarpenak egiteko eta entzun egin behar jakola. Besterik ez. Listo, nik amaitu dut. Habéis visto, ¿no? Qué suerte contar con ella. Bueno, ahora tenemos 15 minutos para lanzarle alguna pregunta antes del descanso. Sí, buenos días. Bueno, lo primero, muchas gracias por esta explicación, por este análisis. Da gusto ver el informe FOESA, la verdad que creo que es como un faro, ¿no?, para todas las personas que trabajan en el ámbito social. Viendo un poco el panorama que nos has presentado, todo el contexto, me gustaría saber cuál es tu opinión de la situación o de la salud del trabajo social comunitario, que sería, bueno, pues seguramente una de las herramientas para luchar contra todo esto que nos has presentado y que además ha formado parte de toda la formación y supongo que sigue formando parte de la formación del trabajo social y que, bueno, llevamos muchísimos años hablando del trabajo social comunitario, pero realmente no sabemos ni cómo está y, bueno, me gustaría conocer tu opinión. Otra segunda pregunta sería, nos has dado datos de exclusión y también has planteado esa idea del estar dentro y fuera, ¿no?, que sería un poco el matiz más importante de la exclusión. Y me gustaría saber qué datos tenéis sobre personas mayores, porque has hablado de juventud, has hablado de familias, de tema de género. Y hablando de familismo y de edadismo, bueno, pues un poco qué datos hay sobre la situación en Euskadi de la exclusión de personas mayores, ¿no?, a nivel político, a nivel social, a nivel asistencial, etcétera. Y luego, para terminar, me gustaría, has lanzado una pregunta, esa idea de si estaríamos dispuestas a pagar más impuestos, ¿no?, para fortalecer o para reinventar el estado de bienestar. Y bueno, yo estoy segura que en la mayor parte de la población la respuesta sería que sí. Pero igual la pregunta siguiente sería ¿para qué? Porque yo lo que estoy viendo es que realmente los recursos, los servicios públicos se están reduciendo. Y entonces, si hablamos de gasto social que se puede dedicar, por ejemplo, en Euskadi, pues en distintos campos del trabajo social, la pregunta es ¿dónde va el dinero que se dedica? ¿No? Porque podemos recaudar,
pero al final estamos privatizando y el dinero, una parte importante de nuestro dinero, de nuestros impuestos, se lo están llevando a las empresas privadas. Entonces, ¿qué opinión tienes tú al respecto y qué se podría hacer? Gracias. Muchas gracias, Begoña. Voy a contestar en castellano, por descansar, porque yo todo esto siempre lo pienso en castellano y tengo que hacer el esfuerzo de pensarlo en euskera. Entonces, si no os importa, si alguien prefiere que yo hable en euskera, hablo en euskera, pero si me dejáis un chance. El trabajo social comunitario, yo creo, dos cosas. Primero, creo que tenemos que buscar el lugar de lo que supone un trabajo social comunitario en un modelo de estado de bienestar. Porque solemos mirar mucho a Latinoamérica, pero es verdad que el desarrollo del Estado garante de derechos allí es muy débil. Entonces parece que la ayuda mutua y el trabajo social es una alternativa. Por eso he dicho antes que cuidado con exportar esos modelos aquí, porque creo que hay que hacer las dos cosas. Hay que reforzar los modelos basados en el acceso a derechos y en sistemas públicos de protección o de políticas, y además reforzar el trabajo comunitario como un espacio de vida que da sentido, que da cohesión, que genera valores, pero que una cosa no puede suplantar a la otra. No podemos ir al modelo latinoamericano sin conocer, o sea, estoy hablando muy en general, ¿Qué es lo que nos pasa aquí? En general también, pues que el desarrollo del trabajo social en gran medida ha ido de la mano del desarrollo del sistema de servicios sociales y muy de la mano de la prestación y de los servicios, cosa que yo no le pongo ningún pero, porque necesitamos servicios y necesitamos prestaciones. Pero nos tenemos que desconstreñir de ese espacio, tenemos que inventar y también inventar como salida laboral, porque podemos hacer grandes desarrollos paradigmáticos y grandes reflexiones, pero que luego eso no se traduzca en un espacio laboral profesionalizado de impulso del trabajo comunitario. Entonces se nos puede quedar en la esfera, que yo creo que es lo que está pasando un poco ahora, en la esfera académica, en la medida en que hay en la medida en que la academia está reflexionando o la disciplina está reflexionando, ¿no? Entonces, creo que, y no sé cómo, y quizá lo tenga que hacer el propio trabajo social, porque no sé si desde fuera nos van a dar respuesta a esto, pero creo que tenemos que buscar los pilotos o las experiencias para experimentar un trabajo social comunitario conectando con los grupos y asociaciones que viven en los barrios y poder hacer ahí algún tipo de experimento, porque creo que es algo todavía para construir, para modelizar y para construir, pero tendremos que desconstreñirnos de este modelo, pero a la vez es complicado, porque nos tenemos que desconstreñir de las prestaciones y servicios de los sistemas públicos, pero a la vez no debilitarlos, o sea, como es crear más espacio, no suplantarlo. Yo creo que va por ahí. Creo que las entidades del tercer sector en este momento estamos en un momento crítico, porque cada vez más nos estamos acercando a una prestación de servicios más que ser sociedad civil organizada, y eso también es un reto para el trabajo social que se puede estar desarrollando en las entidades del tercer sector. Es autocrítica también, porque yo vengo del tercer sector y creo que ahí tenemos que la intervención social, el trabajo social y los profesionales que estamos en este campo también podemos aportar, y quizá no estamos en esos sistemas tan constreñidos públicos y podemos aportar, pero también creo que estamos dejándonos llevar por la prestación. O sea, ese modelo de prestaciones y servicios está muy arraigado y ha superado lo público. Pero tenemos que hacer el hueco y probablemente dejar de hacer cosas que ya estamos haciendo para hacer otras nuevas, y eso siempre da vértigo. Y en medio están las personas que requieren atención, o sea que también no podemos parar máquinas, pero creo que va por ahí y es necesario. Y si no lo hacemos nosotros, alguien lo hará. Y alguien vendrá con estupendas ideas a módicos precios de hacer cosas en una comunidad, llegar a hacer y al de 2 años irse, ¿no? Bueno, algo así. También habría que pensar ¿qué piensan las propias personas afectadas por los procesos de exclusión, ¿no? ¿Qué procesos de participación tenemos sobre las propias personas? Porque si las mujeres estamos organizándonos y reivindicando y hablando por nuestra voz, los jubilados, las jubiladas lo están haciendo,
la debilidad de la exclusión es que es tan heterogénea, afecta a tantos colectivos y algunos están estigmatizados que la capacidad de autoorganizarse también es muy débil. Pues bueno, ¿qué podemos hacer también para ayudar a eso? Creo que las personas mayores, pues mira, no están muy presentes en el informe FOESA, debo de decir. Porque como en esa mirada, que es verdad que es una mirada muy del paradigma del estado de bienestar en cuanto a los clásicos derechos sociales y en cuanto a pobreza y empleo, las dificultades que afronta el envejecimiento no son tanto de esa esfera a día de hoy. ¿Por qué? Porque la población mayor de ahora, la que tiene, voy a hablar de generalidades, y ya sé que hay, pero viene de unas prestaciones y unas pensiones todavía dignas, ya sé que las personas mayores, pero que para los estándares de pobreza quedan fuera. La cuestión de la vivienda les queda fuera. ¿Y qué pasa con las personas mayores? Que puede ser la participación, la activación y los cuidados los que pueden, y la salud mental, los que pueden estar afectados. Y es verdad que este informe todavía pesa mucho el motor del empleo, la pobreza, la vivienda, las condiciones materiales de la vida. Por eso no es de los colectivos más afectados por esos indicadores. Con lo cual habría que traer aquí ya la reflexión de la exclusión en Euskadi, la realidad del envejecimiento. Creo que es más un reto demográfico y un reto de cuidados que afecta a las propias personas, pero también afecta a los agentes y a quien ejerce los cuidados, que son sobre todo las mujeres y los sistemas de servicios sociales. Pero no están, o sea, no os puedo traer mucha chicha que... y yo completamente de acuerdo, no solamente es pagar impuestos, sino para qué y, como ya os he dicho, para quién también, ¿no? Entonces, por eso es importante tener políticas que puedan ser evaluables, que se pueda medir su impacto y que puedan hacer una... La política tendría que dar, la gestión pública tendría que dar rendición de cuentas a la ciudadanía. Y hoy en día, pues la sombra de la corrupción, de la contratación, de la subcontratación, pues pesa mucho. Pero está aquí. No sé si hay alguna otra pregunta. Estamos casi rozando las 11, faltan 5 minutos. Yo me había preparado 4 preguntas para Ana Sofía. Mira, sí, tenemos a Gocha. Kaixo. Bueno, pues eso, es que ricasco por la presentación y por el yo he trabajado en salud mental y me interesa qué déficit veis en la atención en salud mental con el tema de la inclusión, exclusión y todo el trabajo de la salud mental comunitaria. Sí, bueno, está en el libro, es que el libro pero sí lo que sí se detectaba era una distancia entre, sobre todo en el acceso a los tratamientos, cuando los colectivos bueno, es que yo a veces pienso, ¿qué os voy a decir que no sepáis? Pero como me habéis llamado, pues yo os cuento. Pero ya sabéis que las personas que sufren exclusión social tienen unas necesidades muy intensivas de atención a la salud mental. Y además están rodeadas de circunstancias de la vida que no son estables. O sea, no es un problema, y también el aislamiento, no es un problema de salud mental que pueda tener yo en el que todos los indicadores de alrededor, de familia y tal, están estabilizados. Están en situaciones de alta precarización en muchos aspectos de la vida. Entonces, tanto el acceso como la intensidad, como la especialidad y el mantenimiento a lo largo de la vida, a lo largo del proceso, y que eso se coordine bien con otros procesos que están abiertos con la persona, a veces es misión imposible. Las citas son como a desmano del proceso, o sea, cuando el proceso es más agudo, pues quizá no hay atención, y cuando se estabiliza así, bueno, y sobre todo los profesionales lo que estaban hablando es de, pues eso, de la medicalización y de la insuficiencia. Y luego en servicios sociales, algo que a mí me comentan las compañeras que están en servicios sociales de exclusión, es que
los propios dispositivos cuentan con la atención psicosocioeducativa, es decir, que hay atención psicológica dentro de los procesos de exclusión. Estamos hablando ya de exclusión, pero muchas veces esas personas no necesitan atención psicosocioeducativa, sino atención psiquiátrica o atención psicológica clínica, y eso no está en los dispositivos. Entonces, que las relaciones es que pero es que el dispositivo ya tiene un psicólogo o una psicóloga, no encaja muy bien. O sea, el pensar que un dispositivo ya tiene atención sanitaria, no quiere decir, atención psicológica o de salud mental, no quiere decir que haya necesidad de mayor especialización, y a veces cruzar eso es muy complicado. Por allí. Bueno, hago esta y luego voy por ahí. Otra pregunta por allí, Edurne, gracias. Eskerrik asko, Ana Sofi, oso interesgarria. Has hablado del trabajo social comunitario y he necesitado ahí como el... Creo que es más una frase hecha ya de decir que tenemos que hacer trabajo social comunitario. Ya estamos haciendo trabajo social comunitario. Quizás se trata más de visibilizar el montón de experiencias que hay en Euskal Herria y en el Estado en general, de pequeñas experiencias tanto en el ámbito institucional como en el tercer sector. Te diría ahora mismo 10. Interesantísimas. El problema, pues un poco el de siempre, que igual no, como otras profesiones, no escribimos, no lo explicamos, no vamos a congresos, no, igual el déficit va por ahí. Respecto al tema de Latinoamérica, me resulta imposible desligarme de mis fuentes, ¿no? Latinoamérica está, ¿no?, en la vida y en la historia del trabajo social comunitario. Tienes toda la razón que lo que no se puede hacer es trasplantar, pero creo que ya ha habido un desarrollo del trabajo social comunitario en España, en el Estado. Tenemos en la UPV un máster en participación social y comunitaria donde era profesor Marco Marchioni hasta que falleció. O sea que yo creo que a veces me da la sensación que más son desconocimientos y sobre todo algo muy típico del trabajo social, que es no explicar, no trasladar, no hacer transferencia de todo ese conocimiento que hay en la práctica, ¿no? Y que ahí tiene que haber alianzas, ¿no?, lógicamente con la parte académica, pero creo que hacemos más de lo que parece. Mucho más. En el Ayuntamiento de Vitoria mismo hay un montón de experiencias con los Bizan, trabajos interdepartamentales, no sé. Ahora mismo creo que es injusto para el trabajo social decir que no se hace, ¿no? Que creo que es que siempre hemos dicho es una cuenta pendiente, es que ya se está volviendo, ¿no? Hace bastante tiempo. Que se puede mejorar, sí. Creo que nuestro déficit, como siempre, es expresarlo, ¿no? Comprobarlo, sistematizarlo, investigarlo, sin más. Es que ricas como pues os animo a continuar en esa línea, ¿de acuerdo? Vale, hola, bueno, quería hacer una reflexión, y es que me ha llamado especialmente la atención que en un informe FOESA, hablando de los índices de pobreza y de exclusión social, al igual que ha comentado la compañera en relación a personas mayores, en relación a la discapacidad y a la dependencia, no se vean reflejados en un informe, ¿no? Datos, ¿no? No sé si conoces algún dato o tienes algún dato sobre ese aspecto, porque precisamente lo que vemos, y que somos sociedades organizadas tanto a nivel autonómico como estatal, ¿no? Vemos también que en las pensiones contributivas, por poner un ejemplo, no contributivas, perdón, ahí hay muchísima precariedad. Entonces, no sé, simplemente aportar que me ha llamado la atención. Sí.
No, la única, es verdad que es muy pequeña la incidencia que yo conozca, porque es verdad que luego la encuesta es muy extensa y para poder medir inclusión como un fenómeno grande, cogemos 37 indicadores solo, entonces es difícil salir o no en la foto. Pero es verdad que variables como género o origen aparecen con mucha fuerza, pero la diversidad funcional no aparece, entonces me apunto el sobre tanto. Todo más que nada porque claro, también pues bueno, somos un colectivo que tiene mucha precariedad en ese sentido a nivel de pensiones, ¿no? Entonces, es cuanto menos llamativo. Gracias. A ti. Tomamos nota, ¿no, Sofi, para el 10º informe FOESA? Para tenerlo más en cuenta y visibilizarlo.